Orokorrean ikasleak oso pozik eta oso motibatuta ikusi ditugu. Beraiekin hizketan egon garenean askok esaten digute konfinamendu garaian faltan botatzen zutela ikastola eta deseatzen zeudela berrirore lagunekin elkartzeko, irakasleak ikusteko, azken finean normaltasunera bueltatzeko gogoa adierazi dute. Beste alde batetik, egia esan, egoera berri honetara segituan egokitu dira, arauak oso ondo barneratu dituzte, eta irakasleok bagendun hasiera batean ziurgabetasun handia, ezta, kurtso hasiera nola izango zen, ikasleak ondo moldatuko ote ziren, eta esan beharra daukagu beraien jarrera arduratsu horrek gure lana asko erraztu duela. Gure lanari dagokionez, dinamika aktiboak bilatzen saiatu gara, eta sormenean gogor jardun dugu gure eguneroko lana egoera berri honetara egokitzeko, eta dagoeneko emanda genituen urratsak, metodologiari dagokionez adibidez, horietan atzera pausorik ez emateko. Egia da, aste bakoitza lorpen badala, eta irakasle guztion partetik ikasleak zoriondu nahi ditugula, egin duten eta egiten ari diren esfortzu guztiarengatik. Beraz, zorionak denoi. Gauza jakina da, aurten COVID-ak dena hankaz gora jarri duela, eta hemen ere horren aurrean zenbait neurri hartu beharrean aurkitu gara, sarrera irteerak mailakatzearena esaterako, eraikineko ate ezberdinak erabiltzen ditugu sarrera horiek egiteko, eta ate horietako bakoitzean irakasle arduradun bat egon ohi da. Bertan, ikasle guztiei temperatura hartzen zaie eraikinera sartu aurretik, eta era berean eskua garbitzen dituztela ziurtatzen da. Honez gain, ikasle bakoitzak kit COVID deituriko nezeser txiki badauka ikastolan, eta bertan gordetzen ditu maskarilla garbi bat bada ezpada, eskua garbitzeko gela, edota maila naiz aulkia desinfektatzeko trapua. Gero, gelei dagokienez, helburua gela bakoitzak talde egonkor bat osatzea izan da, azken batean edo ahal den neurrian burbuja efektua sortuz, ez? Eta horretarako ikasleak euren gelakideekin soilik egon daitezen ahalegintzen gara, gainontzeko taldeekin nahastu gabe. Zer ekarri du horrek? Esaterako jolas orduen antolaketa birmoldatzea. Kanpo espazioa berrantolatu behar izan ditugu, gela bakoitza gune jakin bat izan dezan, eta astero aldatzen dute eremu hori errepikakorra gerta ez dadin. Esan beharra dago baita ere, ikasleek hasieratik primeran barneratu dituztela arau guzti hauek, eta benetan txalotzekoa izan dela erakutsi duten ardura. Gero bukatzeko, jangela edota autobus zerbitzuei dagokienez, esan beharra dago baita ere, martxan jarraitzen dutela zerbitzu hauek, baina aldaketa batzuk egin behar izan ditugula protokoloak betetze aldera. Jangelan esaterako txanda ezberdinak antolatzearena. Azken urteetan, kompetentzia digitalaren garapena nabarmena izan da, bai gizartean eta hezkuntzan ere. Gure arloari erreferentzia eginez, hezkuntzari hain zuzen, azken hamarkadan proiektu ezberdinak sortu dira, eta horien artean Hezkuntza 2.0, Web 2.0 proiektuak, eta argi ikusi du geroz eta proposamen gehiago sortu direla IKT-en munduan. Hori dela eta konfinamenduan bizitzan genuen esperientzia kontuan izan da, gero eta gehiago erabiltzen ditugu gure egunerokotasunean, bai gure bizitza errealean, eskolan, ikastolan, IKT-ak eta digitalki erabiltzen ditugun tresna ezberdinak. Hori dela eta bertan garapen hori landu beharra dagoela uste dugu. Gure kasuan ikastolan, lehen hezkuntzako bigarren zikloan adibidez, korreoen erabilera, drive-en erabilera, aurreratu egin dugu ikaspen prozesu hori, azken finean ikaslei autonomia hori emateko helburuarekin, ezta? Orduan, lehen hezkuntzan ere gero eta garatuagoa dago digitalki ikaslea. Gaur egun, internet eta online egotearen beharra bizitzaren parte bilakatu da. Ondorioz, gaitasun digitala gero eta garrantzitsua da gure bizitzan, saren erabilera, segurua bermatu behar dugu, eta estrategia horiek garatzea da gizarte digitalaren erronka nagusienetariko bat.
Lehen aipatu den bezala, iaz hasi ginen ja eraldaketak egiten, eta hor lehenengo eta bigarren mailan txokoak jarri genituen martxan. Hau da, goizeko 9:00 jolas ordura arte, txokoetan genituen lehenengo eta bigarren mailako ikasleak. 4 txoko, gela bakoitzean bat, eta hor ikasle guztiak nahastu egiten ziren. Bakoitzak zeregin sorta bat zuten, eta beraiek antolatzen zuten astea eta txokoz txoko mugitzen ziren. Ikasle guztiak nahastu egiten zirenez, hor dator lehenengo muga. Aurten, klase edo gela burbuja ditugunez, ezin ditugu ikasleak nahastu. Bestalde, ikastegi datuaz aparte, aktiboa eta esperimentalari indarra eman nahi diogunez, hor material manipulatiboa behar dugu. Manipulatzeko partekatu egin behar da materiala, eta hor daukagu bigarren muga, ezin dugu partekatu. Zenbat material gutxi erabiltzen dugu, erraz desinfektatu daitekena. Beste guztia, pixka bat baztertuta daukagu. Beste eraginetako bat, talde kooperatiboetan lan egiten urte batzu badaramazkigu, eta hor ere muga daukagu, ezin ditugu talde txikiak egin batez ere 3. mailan, banaka eserita edo gaudelako. Baina, ikusten gendun, aurrera eman ditugun pasu horietan lehen aipatu dugun bezala, aurrera egitea kosta egiten dela eta atzera egitea oso erraza dela. Eta hori da nahi ez genuena. Orduan, hor egon ginean pentsatzen nola moldatuko gea. Eta azkenean erabaki genuen, txokoetan jarraitzea beste baldintza batzukin. Aipatu ditugun 3 ezaugarri horiek ezingo ditugu bete, baino bai, tutore bakoitzak bere gelan egingo ditu txokoak, eta hor behintzat proposamenak eskainiko dizkigu astebetekoak, eta hor aukera izango du ikasleak asteko planifikazio egiteko eta modu autonomoan lan egiteko. Horri behintzat eutsiko diogu. Horrekin batera zer, baita ere ahalbidetzen dugu bakoitzak bere ritmoan lan egitea, eta hori ere importantea da. Errespetatzea bakoitzaren ritmoa, lasaitasunez lan egitea, lanak pixka bat borobiltzea, gustoz. Aurtengo txoko hauek orduan, mailaz maila, LH bat, LH bi eta LH hirun ezaugarri ezberdina dituzte, adinak ere ezberdina diralako, eta bereien esperientziak ere bai. Lehenengo mailan kontutan hartu behar dugu HH bostetik datozela eta LH-ko nolabaiteko errutinetara ohitu behar ditugula. LH hirukoak berriz, iaz izan zuten esperientzia LH bin, eta hauek behar bada erresago hartu dute eta gaina adinean ere koskortxogoa dira. Eta bigarren mailakoak ere, badijoz asko esperientziatik abiatuta. Eta pixka bat guzti hau esan da, zailtasunak zailtasun, aurrera goaz, eta beti gogoratu behar dugu okerrago egon garela, etxean egon ginenean. Gutxienez saio presentziala ditugu eta nolabaiteko gure arteko interakzioa ziurtatuta dago. Edozein bizitza egoeratan konpetente izaten ikasi behar du ikasleak. Zer da konpetente izatea? Azkenen bizitzak ezartzen dizkigun hainbat egoerei, erronkei, trabei aurre egiteko gaitasunak izatea. Guk lehen hezkuntzako 4, 5 eta 6. mailan EKI proiektuaren bitartez ematen diogu erantzuna honi. EKI proiektua gai baten baitan antolatuta dago eta unitate bakoitza 3 fasetan banatzen da. Hasierako fasean, irakasleak gaia aurkezten die ikaslei eta hainbat ariketen bitartez ikaslearen aurrezagutzak zeintzuk diren jakiten dugu. Ikaslea ere motibatzen saiatzen gea. Garapen fasean, ikasleak ezagutza horiek eskuratu eta aplikatzen ditu arloka, matematikan, ingurunean, euskeran, ingelesean eta baita gaztelanian ere. Azkenik, amaiera fasean, garapen fasean eskuratu dituzten ezagutza horiek aplikatu beharko dituzte azken proiektuan. Eta proiektu horiek oso lotuak daude beraiek eguneroko bizitzan aurkituko dituzten egoerei. Ikaste-irakaste prozesu bat danez, irakaslea ikaslearen bidelagun bihurtzen da prozesu honetan eta bere ikaskuntzan laguntzen dio. Naiz eta EKI proiektua ikastolen elkartetik diseinatuta datorren, irakasle bakoitzak momentuan daukan taldearen arabera, ikasle horiek dituzten beharren eta interesen arabera, moldatu beharrean aurkitzen gara unitate hori. Unitate guztia aurrera eramateko, betidanik ditugun liburu eta fitxez gain, liburu digitala Blink erabiltzen dugu, EKI gunea ere erabiltzen dugu, gure egunerokotasunean hain ezaguna den Drive
classroom, kalendar, ikasleen egunerokotasunean antolatzeko, eta momentu honetan COVID-19 dela eta bizi dugun egoerarekin, konfinaturik dauden famili eta ikaslei erantzun ahal izateko mita ere erabiltzen dugu. Batzuetan lorategi, ta bestetan oilategi, gure bizipen ta ilusio guzti horien biltegi, haundia zera aztegi. Zatoz ikastolara!